168 koronavirus kasu berri atzeman dira Nafarroan azken egunean. 150 persona ospitaleratuta daude, hauetariko 24 zainketa bereziko unitatean. Nafarroko gobernuak koronavirusaren aurkako aztarnarien 180 kanporatu dituela salatu dute. Nafarroko gobernuak kirolaren nazioarteko egunaren karietara adierazpen instituzionala onartu du. Nafarroko gobernuak presakoa deklaratu du Arbeitzako eta Zubielkiko araztegia eraikitzeko lurren desjabetzea. Obrak maiatzan hasiko dira eta 780.471 euroko kostoa izango dute. Iruña ekintzaile programaren edizio berriak ekonomia berdearekin zerikusia duten negozio ideiak sortzeko eta garatzeko prestakuntza du xede. Aberri eguna ospatzeko Euskal Herria baterak egindako deialdiarekin bat egin dute EH Bilduk eta EH Baiek. Errotxapeako Ezkaba aldizkariak apirilaren 9 toke de queda fest antolatu du, gaueko 9 aintzinera eta aldizkariaren Ezkaba arrotxapea Facebookeko profilean zuzenean emango duen ekitaldia izango da. Astelenean egunean zehar Foru Erkidegoan 2154 PCR eta antigeno testak egin eta 178 COVID kasu berri azalaratu dira. Aintzineko egunean baina 3 kasu gehiago. Positibo tasa 8,3 dago. Azken egunean, nabarmentzeko 13 kasu berri atzeman dira Tuteran, 12 kadreitan jarraian Lodosa, Arrotxapea eta Donibane auzoa 10 kasurekin. Burlata eta Atarrabia 9 kasurekin, Buztintxuri 6, Iturrama eta Milagro 5 eta Arguedaz, Txantrea, Ermitagaina eta Tafalla 4 kasurekin. Iruñerrian 57 kasu berri azalaratu dira. Kezkatzekoa da ospitaletako presioa, une honetan 150 persona ospitaleratuta daude, eta hauetariko 24 zainketa bereziko unitatean. Hildakoen kopurua nabarmen jaitsi da. Martxoaren 24tik apirilaren 4 lagun bat hilda eta orain arte batez besteko heriotza 6 lagunekoa zen. Carlos Artuondo osasunbideko zuzendari nagusiak argia tunelaren amaieran atzematen du. Naiz eta Nafarroko COVID eragintasa 350etik gora egon, kutsatzearen abiadura moteldu eginda bere iritziz eta laugarren olatua ez da orokorrean gehiegi igoko, naiz eta ez duen baztertzen ondoko egunetako igoera aste zainduko mugikortasunaren ondorioz. Maiatza hilabetetik aintzinera aztarnari gutxiago edukiko ditu Nafarroak koronavirusaren arrastoa arakatzeko. 102 dira gaur egun. Maiatzetik aintzinera 85 izanen dira, 17 gutxiago. Hala salatu dute Nafarroko arakatzaileen taldeak eta murrizketa baieztatu du osasun sailak. Bilatzaileen ordezkariek prentsaurrekoa eskaini dute Foren eraikinaren kanpoko aldean bertan egiten diran miaketak langileen aldaketa kritikatzeko. Gehienak irailan iritsi ziren lan kontratu laburrak egin zizkieten eta egoera dela eta etengabe berritu zaie. Orain martxoren amaieran jakinarazpen bat jaso dute apirilean miaketa kontratuak berrituko ez dituztela esanez. Langilek salatu dutenez langileen 180 eta 180 artean ordezkatuko dituzte bloketan, 10etik 9 berriak izanen dira. Eta ohartarazi dutenez kontratutako dituztenak ez dute gaian esperientziarik. Gobernuak ordea ziurtatu du egun lanean ari diren berdinak ariko direla maiatzetik aurrera, baina onartu du gutxiago izanen direla. Gobernuari kanpoko presioak egin dizkiotela salatu dute ordea aztarnariek. Aldaketa beste edozein testu ingurutan bidezkoa eta beharrezkoa izango litzatekela diote, baina lanpostu honen berezitasuna dela eta aldaketak ez izan ditzaken ondorioak tragikoak direla uste dute langileak. Bozeramailaren esanetan talde berri bat osatzeak denbora eskatzen du eta kasuak balizko akatsak eta kontaktuen galera atzeratzea dakar.
Osasun sistemako zuzendaria Gregorio Atxutegik azaldu duenez apirilaren 30an amaituko da COVID kontratazio prozesua Nafarroko osasun zerbitzuan eta prozesu hori ez doa. Arakatzailekin hoiek zerrenda laburretako direlako eta kontratazioa erraxagoa delako. Prozesu horrek beste zerrenda batzuei egiten die referentzia luzeak eta beste funtzio batzuetarako. Prozedura horretan, zenbait arlo indartzea aurreikusi du, adibidez txertaketa arloa eta beste batzuk murriztea, miatzaileen kasua litzateke hori. Baina koronavirusaren aurkako borrokan miaketaren garrantzia azpimarratu dute azternariek lan horri esker kutsatze kateak detektatu eta moztu daitezkelako birusa hedatzen jarraitzea eragotziz. Navarra ha aprobado en su sesión de hoy una declaración institucional con motivo del Día Internacional del Deporte. Nafarroko gobernuak garapenerako eta bakerako kirolaren nazioarteko egunaren ospakizunaren karietara adierazpen instituzionala onartu du. Nafarroko gobernuak bat egin du garapenerako eta bakerako kirolaren nazioarteko egunaren ospakizunarekin. Nazio Batuen Erakundeko Batzar Orokorrak apirilaren 6a finkatu zuen 2013an egun hori ospatzeko eta era berean kirolak giza eskubideen sustapenean eta garapen ekonomikoan zein sozialean bete dezaken eginkizunaz kontzientziatzeko. Nazio Batua Erakundeak oroitarazi digu kirolak mundua aldatzeko ahalmena duela eta mendez mende eginkizun garrantzitsua bete duela gizarte orotan. Dela kirol lehiaketen bidez, dela jarduketa fisiko hutsaren bidez, dela jokoen bidez. Funtzesko eskubidea izateaz gain, tresna ahalsua ere bada gizartean diren harremanak sendotzeko eta garapen jasangarria, bakea, ongizatea, elkartasuna eta errespetua sustatzeko. Pandemiak konfinamenduaren garaian batez ere ederki erakutsi digu zer nolako garrantzia duten kirolak eta jarduera fisikoa jendearen osasunerako eta ongizaterako. Hori dela eta egin du bat Nafarroko gobernuak ospakizunarekin kirolak gizarteari ematen dizkion balio guztiak nabarmendu nahi ditugulako eta jarduera fisikoak dakartzan onura emozionala eta osasungarriak aintzat hartzeko, bereziki pandemiak erdi-erditik jo gaituen honetan. Herritarrak hain hilabete gogorra gainditzeko erakusten ari diren erresilentziak kirola egitea izan du eta du oinarri. Geure egin ditzagun kirolaren balioak gure gizartea sendotzeko eta egungo garaiari aurre egiteko. Laguntasuna, berdintasuna, batasuna, alegina, elkartasuna, inklusioa, errespetua eta bereziki hobetzeko nahia. Azken buruan, kirolariek bide lagunduten talde espiritualak emanen baitigu egungo eta etorkizuneko ziurgabetasunei eta zailtasunei aurre egiteko aukera. De cambiar el mundo e históricamente ha desempeñado un papel importante. Nafarroko gobernuak erabaki du hondakin uren araztegiaren eraikuntza kokitutako ondasun eta eskubiden nahitaezko desjabetzapena presazkoa dela adieraztea. Araztegi hori Arbeiza eta Zubielkiko Allingo udalerria kontzejuek erabiliko dute 300 biztanle inguruk. Obrak maiatza hilabetean hasiko dira eta 780.471 euroko kostua izango dute. Iruñako udalak eta zeinek sustatutako Iruña ekintzaile programa martxan jarriko da aurten ere, negozio ideiak antzeman eta garatzeko gogoz diren personei babesa eta prestakuntza emateko. Edizionek ardaz hartuko du ekonomia berdea esaten zaion horri lotutako enpresa proiektuen garapena honako esparru hauetan. Energia, mugikortasuna, birziklatzea, eraginkortasuna, jasangarritasuna eta ekonomi zirkularra besteak beste. Prestakuntza horretan interesa dutenek doan eman dezakete izena apirilaren 23 arte Iruñako udalaren webikoitza.pamplona.es eta zeinen webikoitza.zein.es webgunetan. Eskuragarri dagoen formulario baten bidez eta informazioa jasoko dute programaren garapenari buruz.
Parte hartzea eskatzen dutenen artean gehienez 20 pertsona hautatuko dira eta horiek 300 orduko prestakuntza programa batean arituko dira. Programa hori maiatza eta ekaina bitarte ginen da onlineko saioan, aholkularitza saioen eta banakako eta taldeko lan saioen bidez. Gobernu estrategiko merkataritza eta turismoko zinegotzi ordezkaria Ana Elizaldek eta Zeineko kontseilari ordezkari Pilar Irigoyenek Iruña ekintzaile ekonomi berdea programa aurkeztu dute, zeinan hautatutako parte hartzaiek ekintzailetza proiektu bat sortzen eta egituratzen ikasiko baitute, ura enpresa berria bilakatu dadin. Horretarako ekintzailetzan eta ekonomia berdean ekiteko aukeretan adituak diren Zeineko adituen laguntza izanen dute, baita mentorena ere proiektuei feedback emateko. Programaren garapenean, berariazko prestakuntza izanen dute ekintzailetzan, learning by doing eginez ikastea eta lehen metodologian bidez haien ideiak zehaztu eta konfiguratzeko eta horiek enpresa proiektu bihurtzeko, ekintzailetzarako gaitasuna garatuz. Besteak beste, honako gai hauek jorratuko dira, sormena eta berrikuntza ekiteko baliabideak identifikatzea, balio proposamena, marketinga, finantzaketa eta salmentak. Onlineko 3 masterclassen bidez Iruña ekintzaile programak adituen eskutik interesdunei ideiak eta inspirazio emanen die ekonomia berdeak negozio berriak sortzeko eskaintzen dituen aukerei buruz, baita arlo horretan ekin dutenen esperientziak ere. Onlineko saio horiek eskuragarri egonen dira Iruñako udalaren eta Zeinen webgunetan apirilaren 6, 16 eta 23 izanen dira, hau da, izen emateko epean. Beraz gain interesa duten persona guztiei zuzenduta daude, prestakuntza egiteko hautua izan ala ez. EH Bilduk eta Euskal Herria Baiek ostiralean zabaldu zuten aberri eguneko adierazpena eta erabakitzeko eskubidean eta lurraldetasunean oinarritutako etorkizunaren aldarria nabarmendu zuten. Euskal Estatu independentearen eginkizuna azalaratzeakin batera. Munduaren aurrean oraindik aitortua ez den herri txiki honek krisi humano eta planetario honetan amalurraren jasangarritasuna eta gizaki ororen bizitza duina helburu badu bere aletxoa eskaintzerik. Eskerrik beroena denon zaintzan borroka luzea daramazuenei. Aurrera egingo dugu. Txikia bezain bizia da txindorra. Papargorria harro gehitzen du bere altxorra. Lantegi bateko txanda aldaketaren tutu hotsa. Zein daño behar du gure askatasunak? Etzen gehiago txoria izango, eta nik txoria nuen maite, eta nik txoria nuen maite. Lara, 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 txoria izango, baina horrela, etzen gehiago txoria izango, eta nik txoria nuen maite, eta nik txoria nuen maite. Lara,
Asfaltosko larreetan erneden kimu, erdeinu guztien azpitik fermu, bertakoa edo urrundik berton hasia. Aritzaren itzaletan atesuan dagoen sasia, porlanezko baratzeetan landatutako hasi, elkarren gerizpe, bata bestearen eguzki. Arrotzak diren ostoak baso bereko horbel, lur berberak elikatutako amaika sabel. Adarrak ere sustrai nahi ditugun honen ernamuin, azal leun, enbor malgu, bizitza duin. Zenbat elkarrekin atsegin ditu gure batasunak. Hegalak osorik nahi lituzke txoriak. Alderik alde zeharkatzeko, paisaia berde, nabar, okre, horiak. Hegoak libre nahi lituzke, astindu, basamortua, itxasertza, mendilerroak, hiriguneak, kale kantoi berberean berdindu. Keinu egin eta kantari hasi da zozoa. Ez kantu kamustu bat, ezpada osoa. Atoan, bildu zaio albora errezinola. Berak erabakita nola, nor beretik lur berari kantari. Osagarri duguna airea gure maitasunari. Ikusi mendizalean, baso eta zelaian, mendin tontor gainera, igo behar dugu. Ez nekea, ez da bide txarra, gora, gora, Euskal Herria. Euskalduna gara, Euskal Herrikoa. Hemen menditon torrean, Euskal lurren artean, begila zabalduri, bihotza erretan, hain ederra, hain polita da, ta gora, gora, Euskal Herria. Gu Euskalduna gara, Euskal Herrikoa. Gu Euskalduna gara, Euskal Herrikoa.
Errotxapeako Ezkaba aldizkariak apirilaren 9 toke de queda fes antolatu du. Gaueko 9 aurrera eta aldizkariaren Ezkaba Errotxapea Facebookeko profilean zuzenean emango duen ekitaldia izango da. Auzoarekiko lotura duten musikariak aurkeztea, bere abestiak eman eta virtualki bada ere beraiekin egon nahi duen jendea elkartzeko asmoa du aldizkariak. Azken finean, sare sozialen bidez telebiste izatera jolastea eta umore eta musika puntu bat jartzea tabernak itxi ondoren eta etxeratzea agindua baino lehen du helburu. Ekitaldian Nekane Ibero, Tote Garjon, Blanca Sanz, Angelo Krai, Maganda eta Javi Izurrieta egongo dira. Hoiek guztiek musutruk parte hartuko dute egoera zail honetan bere asmo bakarra euren abestiak ematean izanik. Ezkaba aldizkariak baliabide tekniko eta ekonomiko gutxiko jaialdi honekin musikaz gozatzeaz gain alde solidario eman nahi dio ekitaldiari. Lehenengo edizio honetan Rasaz Nafarroko adiskiden elkarterako bilduko da dirua eta zehazki leche infantil para las niñas y niños saharauis kanpainarako. Errefuxiatuen kanpamentuetako 0 eta 2 urte bitarteko aurrei zuzenduta dago. Krisi iraunkorrangatik pairatzen duten malnutrizio arintzen lagunduko du. Krisi hori areagotu eginda azken urteetan eta eragin kaltegarria izan du populazio ahulenaren osasunean. Kanpaina honi diru laguntza emateko bizunen bidez egitea proposatzen da, Anarrast hautatuz elkarten zerrendan. 30 euro baino gehiagoko diru laguntza ematen duten lehenengo 30 personek, Iñaki Bergara eta Mikel Razkinen Saharauis más de 30 años clamando justicia liburua izango dute opari. Apirilaren 14 baino lehen jasotako diruaren berri sare sozialetan eta komunikabidetan emango da. Échate a dormir, pequeña, con los ojos bien abiertos, las luces más bonitas se acaban de encender. Échate a dormir, pequeña, y piensa solo en una de ellas. Seguro que esa estrella también te mira a ti. Acuéstate tranquila, que tu estrella te vigila. Y sueña con un cielo de millones de bombillas. Acuéstate tranquila, que tu estrella te vigila. Es feliz Si a ti te ve dormida. Échate a dormir, pequeña, y sin hilos haz cometas que solamente en sueños se puedan perseguir. Échate a dormir, pequeña, que la luna está contenta. Sonríe en la ventana, porque tú estás aquí. Allí están guardadas bajo llave las miradas que en la tierra nunca pudieron